Martxoaren 9 da pertsona desagertuen eguna. Pertsona bat desagertuta dagoela esaten dugu, etxetik faltan botatzen dugunean eta egoera horrek kezka sortzen duenean. Mito batzuk alde batera utzi behar dugu. Orain ez dugu 24 ordu itxoin behar salaketa jartzeko. Salaketa jarri behar dugu lehenbailen, horrela guk ere ikerketak ahalik eta azkarren hasteko. Edonor jarri dezake salaketa. Ez da familia kide bat izan behar. Salaketa jartzeko, ertzainetxe batera hurbildu zaitezke, ala bat bi telefono zenbakira deitu. Euskadin urtean 5.500 desagerpen jakinarazpenak izaten ditugu. Horietatik 1.500 salaketa jartzen dira. Eta horietatik 97 pertsonak aurkitzen ditugu. Salaketa aurkeztu aurretik eta desagerpena egiaztatzeko egin lehen bilaketa pertsona ikusi zen azken lekuan. Horrela zehaztu daiteke pertsona ez dagoela eskutatuta edo ezinduta. Bereziki aurren eta adinkoen kasuan. Salaketa jartzerako orduan, deskribapen fisikoa, ipinita zeramatsan jantziak, bere argazkia eta bere telefono zenbakia eskatuko dizkizugu. Era berean, jakin behar dugu pertsona horrek gaixotasunak baditu. Agertzen bada, ertzaintzari jakinarazi bilaketa lanak amaitutzat emateko.